Hemen iragartzen diren hauek dira, Euskaltzaindiak 1976az geroztik, hau da, Euskaltzaindiak izaera ofiziala izan zuenetik eta ondoren erakunde aholkuen maila ofiziala gisa aitortua izan zenetik, plazaratu dituen aldarrikapen eta adierazpenak. 42 urte hauetan zehar, egindako adierazpen horietako gehienak, Akademiaren Euskara Agerkarian argitaratu izan dira, eta gainerako besteak Azkue Bibliotekako arxiboan daude. Erabat sakabanaturik zeudenez gero, sustapen batzordeak, argitarpen merezi batean biltzea erabaki zuen, eta hala egin zuen 2006 urtean ordurarte emandako 32 adierazpen biltzen zituena. Gorduzue ezkerreko horretan, hori da ateratzen argitalpena. Geroztik ere, zeregin horretan jarraitu du Sagrario Carran bezala, eta jadanik 56 dira eman dituenak. Hori dela eta, sustapen batzordeari, egoki iruditu zaio Akademiaren mendeurreneko urte honetan, bigarren argitaraldiaren, eskuinean duzuena, bidez adierazpenen bilduma hori osatua eta eguneratua ematea. Ohartxo bat eginen dut, lehenbiziko argitaraldi horretan, adierazpenez gain, Euskararen estatusa arautzen duten legetestuen zati aukeratuak biltzen zituen erazkin bat zetorren. Bigarren argitaraldi honetan, erazkin hori kendu egin dugu. Hain zuzen ere, Sagrario Carran duen bezala, material hori osatuago eta eguneratua doalako nire ondotik Kotzon Loberak azalduko duen lanean. Adierazpenei dagokienez, argitu behar da dendenak ez direla izaera berekoak. Gutxi batzuk deskribatzaileak edo dira, hots, erakundeekiko harreman, bisita ofizial eta barretan, Euskararen estatusa eta egoera edota Euskaltzaindiaren zeregina aditzera ematen dutenak. Gehienak ordea, botere publikoek zenbait egoeratan hartu izan dituzten erabakien ondorio sortuak dira. Alegia, Euskararen garapenerako bermeak kolokan jarri, kaltetu, edota ukatu direla ikusi denean, sustapen batzordearen proposamenez, Euskaltzaindiak agertu izan dituen iritziak, kezkak eta eskaerak dira. Batzuetan, botere publiko horien aintzinean aurkeztutakoak eta besteetan, jendaurrean aditzera emandakoak. Denera, eman diren 56 adierazpen horiek urrenkera kronologikoan ageri dira ageri ziren lehen, orain ere argitalpenean, baina azalpen honetan, banan-banan denak ez ditu eta bipatuk espeiteko demorarik, Sagrario txartela aterako edizeta, eta orduan amar ataletan edo ez ditu denak emane, baina laburpen bat eginen dut. Guazen horregatik, hortaz, lehenbizikora. Bueno, lehenbiziko atala izango genuke hau Euskaltzaindiaren onarpenari dagozkionak. Hemen ditugu, atzo eta gaur, entzun ditugun atzo bereziki, bi hauek. Bai, bat, Hizkuntza Akademia gisa errekonozimendua eman zitzaiona frankismoa amaitutakoan Espainian, eta Frantzian, ez Hizkuntza Akademia, baizik onura publikoko erakunde gisa onartua izan zela. Bueno, berdez doaz, lehenbiziko argitaraldian ja ikusten diren argitalpenak eta gorrixka kolorean ikusiko dituzue berriak direnak. Eta azkeneko zenbaki horrek garra nahi du, ze urtetan emana den adierazpen hori. Bigarren atalean, estatu mailako erakunde edo kargudunen aintzinean egindako adierazpena. Batzuk, erren bezala, deskribatzaileak edo dira, erraterako. Espainiako erregea, lehenbiziko aldiz, Euskal Herria etorri zenean, edo Hezkuntza Ministroari egin zaizkion bisitak. Baina beste batzuetan, eskaera zehatzak planteatu izan dira, honako hauetan bereziki, adibidez, ez? Espainiako Gobernuko Presidenteari Euskararen normalizazio legeaz idatzi zitzaionean, edo hauteskundekiko batzorde nagusiari adierazitakoa, kasu honetan zen, Nafarroan, boto txartelak Euskaraz egitea zelakoz onartu urte hartan. Edo, Espainiako Senatuko presidentere egindako bizitan, herrien arteko hizkuntza aberastasuna behar bezala zaindu eta respetatzearen beharraz mintzo zitzaionea. Horrengo batean, sartuko ditugu bi berri, eta hori daz gorrizke zerren izan bezala, bata da, oain dela bi urte edo, Hezkuntza, Kultura eta Kirolen ministroari itzulpenen sari nazionaletan Euskara ere sartzeaz. Kontua zen, Espainiako hizkuntzen arteko itzulpenak ez zirela onartzen edo ez zirela konsideratuak deialdi horretan egin zitzaien Euskara hori eta urrengo urtetik ja sartu dituzte.
Eta bestea da, iaz, horren dela gutxi, justizia ministroari euskarak genero gramatikalik ez duenez gero, erregistro zibiletan euskal ponte izenak ezartzeko neurriak bideratzeko, malgutzeko eta bar eskaera. Hirugarren atalera pasatuko gara, Espainiako beste hizkuntza akademiekin batera ere egin dira hiru adierazpen. Bata, orain dela 2000-garren urtean, Galiziako eta Institut Estudis Katalanzekin egindakoa toponimia zen, hau da, laburbilduz, tokian, tokiko, ondare toponimikoa horrespetatzea zaskatzen zen. Horrein dela, 10 urte, Euskal Zendiak bere 80. Urtea ospatu zuenean, beste akademikein batera egin zuen adierazpen bat, elkarren arteko harremanak sendotzeaz eta izan zen hau, eta denen batera egindako bestea da, orain dela urte batzuk, planteatu zen mugarik gabeko telebista. Proiektu hori, herri ekimenezko legea tramitatzearen alde akademia guztiak bat egin zuten, eta hori bidali zitzaion lehendakaritzako ministroari. Pasatuko gara, laugarren atalera, hemen ditugu Nafarroaren kasuan egindako zenbait adierazpen. Askotxo direnez gero, 4 azpiataletan sailkatuko ditut. Lehenbiziko da parlamentuaren aitzinean egindakoak, oso ezagunak dira eta gainetik bakarra pasatuko ditut. Bat, foru hobekuntza legea, zela eta egintzen lehen bere garaian, bestea, euskararen legearen proiektu ezagutu zenean, eta hirugarren bat gero esiago egin zen, euskararen legearen ezarritako hizkuntzaren moak aldatzeko galdu zen aukeraz, hain zuzen ere alderdikeriak zirela eta ematen zuen galdu egin zela aukera hori. Eta, laugarrena, parlamentuak euskararen lege aldatzeko saiakera franko egin ditu, azkenekoa, omen dela gutxi, eta han izan ginen joan den irailean, ezta? Bueno, aipatuko dut hemen, bereziki, azpimarratu izan dela, euskarari buruzko legeak oinarrizko printzipiotzat hartu behar duela euskara Nafarroako foru komunitate osoaren berezko hizkuntza eta ondare kulturala dela. Eta hortaz, Nafar bakoitzaren eta guztien eskubidea beren hizkuntza jakitea eta erabiltzea. Eta horretarako, oztopo eta eragozpen besterik ez den eremukako zatik eta linguistikoa alde batera utzi behar dela. Hori izan zen, mezurik nagusiena edo. Bigarren azpiatalean, ditugu gobernuaren edo gobernuaren arduradunen aintzinean egindakoak. Berezik dira, foru dekretu berriak atera direnean, eta bar, eta zeinbait jarreraren aurrean. Normalen izaten da, foru dekretu berri bat atera denean, aurrekoa baino eskazagoa, burritzagoa, izan dela, eta bizkat hortik izan dira. Hemen dituzue, hiru kasu horiek, eta beste kasuen batean, aurrekontuak zirela eta alako jeitziela ikusita, horrela egin zitzaion adierazpen bat. Hirugarren azpiatalean, bestelako erakundean Nafarroan, eta hemen aipatuko dugu, 2001, Unibertsitateko Errektoreari egindako bisitan entregatu zitzaion adierazpena, hain zuzen ere, euskarazko plangintza jartzeaz planteatu zitzaion eta eskatu hori. Eta, azkeneko azpiatalean, sartuko ditugu pixkat jendaurrean edo egin izan direnak. Eta hemen, ezagunan dira, bata, Nafarroa, espaldizkoia, elebitasun dekretutik kanpo gelditu zenean, gero, justizia auzitegi nagusiko, administrazioarekiko auzien salak emandako epaia. Bueno, honetan zer horituko zarete, epai hau irratia zela eta egin zen, eta epaiaren erraten zen, Iruñean, ez zela bertan sortutako euskaldunik, eta euskal irrati bat hemen jartzeak, kalte besterik ez zuela eginen, erango jendeari, ez? Holako perla gota dira, eta gero, Aranjin udalak ere, euskarazko lanpostuena iragarri sententzia kontra atera zen, eta zenbait atzera pauso eman direnean, lehen aipatu den bezala, eta egun hauetan, zenbait dekretuarekin eta horre ere egintzen beste adierazpen bat 2001. Azkenik, horrein dela 3-4 urte, egin zen beste adierazpen hau, hain zuzen Euskal Zendiak agertu zen, euskararen Nafarroan de ereduaren alde kanpaina matrikula kanpaina zela eta adierazira izan zuen bereziki gurasoen aitzinean. 5. atalean lurralde zaldatu eta Arabakoa Arabaragoaz eta Araban aspaldisko 1970-ean
Eusko Legebiltzarreko hauteskunde kanpainan plazaratu ziren zenbait iritzi eta bar, eta hor salatu zen hori, eta salatzen ziren kanpainan zehar zenbaiten ezjakitasunean, aurreiritzi okerretan eta ezin ikusi nabarietan, oinarrituta azaldu zituzten iritziak eta liberean datu zehatzetan oinarrituta egiaztatzen da, adierazpen horretan, Arabako euskalduntasuna bai historikoa eta bai egungoa. Beste lurralde batera pasatuz, iparraldera, hemen Frantziako gobernuari eta jendeartean edo jendeari egindako zenbait adierazpen. Baditugu 34 bat, lehenbizikoen artean hor dugu bat, eta atzo horretaz hitz egin zen, eskatu zenean euskara hizkuntza koofiziala izatea han egualden den bezala. Badakizu hori ez dela inoiz egin. Eta bigarren horretan dugu Frantziako Estatu Kontseiluak gobernuari emandako iritzia zela eta ikusi zen iritzi hori erabat euskaltzaindik bitzen deitoratu zuen kontseilu horren ikuspegi hertsia eta zaharkitua. Eta altzeko zerbait gertatu zen urte batzuk geroago, 2008an Frantses Akademiak Frantziako Konstituzioan euskarari nolabaiteko ezagutza ematearen aurka egindako adierazpena zela eta. Eta euskaltzaindik horren deitoratu zuen akademia horrek Frantziako Konstituzioan frantsesa ez den beste hizkuntzen aipamen txikienik ere ez egitea eskatu zuelako espresuki. Eta gero, iparraldeko azterkoa da, euskararen ofizialtasunaren aldeko izan zen mugimendu batean, bat egitea, eta horretaz ere euskaltzaindik bere iritzia eman zuen. Zazpigarren atala, sartuko ditugu bizkat euskara sustatzearen alde egin diren ekintza eta eskaerak. Ezagunena, hemengo gehienentzat, pentsatzen dut, da bai euskarari kanpaina 1978an egin zela Bilboko Santima Mineko futbol zelaian. Euskal Herri osoan harrera eta erantzun ezin hobea izan zuen kanpainaren hasierako ekitaldia zen hura, eta han Luis Villasantek eskerroneko hitzak izan zituen eta aitzina begira jarriz euskalduntasuna aldarrikatu zuen. Hots, euskara salbatzeko, berpizteko eta indartzeko beharrezkoa zela den-denen kolaborazioa eta erantzukizuna. Beste bat zatoz euskaltegira horrela ikasturte batera hasierakoa, eta gero badituko hemen hiru iazkoak hiru hauek, hiru ekitaldi oso importanteak, zabalak eta nazioarte mailan eragin handia eta arrakastatsua izan duterak. Eta hauek ikusita euskaltzaindiak erabaki zuen, ekitaldi hauetako arduradunei eskatzea euskarak ere tokia izan zezan horietan. Bai seinaleztapenean, bai ahozko nahiz idatzizko komunikazioetan, eta aldi berean gainera laguntza ere eskaini zien. Zortzigarren atalean sartuko genuke euskarak komunikabideetan bultzatzeaz edo, eta hemen sartzen dira irratia, egunkaria eta ETB. Irratia dela eta, Nafarroan oso ezaguna da FM irratia lizentzia manaketarako edo ealdietan euskarazko irratiak ere sartzearen alde egin dena. Batzuetan, gobernuari eskatu izan zaio, hori urteetan, 7 adierazpen egin ditu euskaltzaindiak kontu honen inguruan. Eta gobernuari batzuetan eskatu izan zitzaion, hasiera batean, behintzat, deialdietan euskarazko irratiak ere sartzeko, ze lehenbiziko da ez ziren sartzen. Eta beste batzuetan, deitoratu egin du gobernuak euskarazko irratiak esleipenetatik kanpo utzi izana. Batik bat, Euskal Herri irrati Iruñerrian, Nafarroan euskaldun gehien bizi den eremuan. Egunkaria itxi zenean ere, egin zuen, ezaguna den adierazpen euskaltzaindiak, eta orain dela bi urte gauza bere gertatu zen, eta ETB Nafarroan ikusteko debekuagatik, Industria Ministeritzak emandako aginduari zela eta gobernuko presidenteari bidali zitzaion eskaera. Azken aurreko atala dugu, 10 errandu izanen zirela, Euskal Herria izenaz. Honetan zen euskaltzaindiak bi aldiz hitz egin du, lehenbizikoan izan zen Euskal Herria ez baztertzea. Ze hor, País Basko, Euskadi eta Sizilianean, ez ahaztu, Euskal Herria aspaldiko izena dugula. Eta hori eman zen, baina, orain dela urte batzuk, politikaren munduan, batik bat, zabaltzen ari zen Euskal Herria izendapena berria eta helburu politikoetarako asmatua zela. Eta Hezkuntza Ministerioa ere, eskoletako liburuak zirela eta izen hori erabiltzeko oztopoak jartzen ari zen.
Hori dizela eta, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntzak sailak Euskaltzaindiari txosten bat eskatu zion eta akademiak txosten horrekin batera arau bat ere prestatu zuen, 129. araua, eta hori 2004an atera zen. Geroztik, kontua da orduz geroztik, egindako zenbait ikerketetan eta lanei esker, hor ageri zen zenbait informazio osatzeko aukera izan dela eta orduan hori kontuan izanik 2016an berritu egin zen ura, ez araua bera, baizik arauarekin batera zetorren azalpena. Eta hori argitaratu zen 2016 eta ez hori bakarrik. Aldi berean, Euskaltzaindiak, normalean, egizion bezala, bere arauak euskaraz argitaratzen ditu. Mio kasu honetan, hainbat eskari, herritar, elkarte, erakunde eta barrek, egindako eskaera kontuan hartuz, Euskaltzaindiak erabaki zuen, arau hori eguneratua webgunean argitaratzea euskarako testuarekin batera gaztelaniaz eta frantsesez. Zertarako? Bagira, euskara ez dakitenek zuzenean izan dezaten informazio hori. Ze badakizue Euskal Herria Sabino Aranaz geroztiko inventatua izan dei eta holako gauzek barra entzuten dira eta idatzi, ez? Eta azkeneko atalean sartzen dugu pixkat euskara batuaren eta euskalkien erabileraz. Euskalkien erabileraz, zenbait gomendio eman izan ditu Euskaltzaindiak, baina 2004an erabaki zuen hori dena bildu eta modu formal batean adieraz ematea eta araua egin zuen, 127. araua da. Eta azkenik, arrantzazutik mundu zabalera Euskara Batuaren adierazpena. Dakizuen bezala, pasaden urriaren 6an, Euskara Batuaren 50. urteurrenaren biltzarrean, amaierako ekitaldian plazaratu zen adierazpena da hau. Alde batetik, batuaren garrantzia berretsi eta egindako ibilbidea azpimarratzeaz gain, eskertu eta omendu ere egin ditu prozesu honetan partaide izan diren guztiak. Eta bestaldetik, dei egin zaie belaunaldi berriei, Euskara Batua, Euskaldun, guztien ondarea eta elkargune den einean bere-berea egin dezaten, hori izanen baita Euskararen etorkizunera bermatzeko bidea. Arantzazun berean eta edabideetan ikusi izanen duzuen bezala geroago ere, adierazpen honek Euskal Herriko hainbat herri erakunde, unibertsitate, elkarte, fundazio eta alderdi politiko garrantzitsuren atxikimendua ere izan du. Eta horrekin, amaitzen dut. Edarki.